Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur urriak 3 osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik Kepa Jekora izango dugu. Marisolasak bazterretan jardunaldiaren 5. edizioa aurkeztera datorrena. Eta beste alde batetik Imanol Karrera izango dugu, Lab sindikatutik datorrena. Lab sindikatuak Nafarroako enplegu plana kritikatu du eta alternatibak berriak proposatzeko kanpaina bat luzatu dute. Eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1978an, Euskara Batua onartuko zuen Euskaltzaindiaren batzarra hasi zen Arantzazun. Urte batzuk geroago, 1981an, 10 hildako eragin zituen gose greba amaitu zuten preso irlandar errepublikarrek. Egun berean baina 1987an, Euskal Errefuxiatuen aurkako operazio erraldoia abiatu zuen Frantziako poliziak. Eta bukatzeko 1984an Goen kale telesailaren lehen atala eman zuten ETBn. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Gaur, osteguna, alde batetik ipuin kontalaria egongo da Arrosadiako udal liburutegian, Amaia eta Martin Barazkien jaian izenekoa. Aurrentzako ipuina ondu dute Itziar Antzin idazle eta poetak eta Leire Urbeltz ilustratzaileak. Reino Gurmetek argitaratu du Amaia eta Martin Barazkien jaian. Bidaia bat Nafarroako baratze magikora kontatzen du. 4 urtetik gorako aurrendako Kamixibai kontakizuna egingo dute arratsaldeko 6etan Arrosadiako liburutegian. Beste alde batetik solasaldi musikatua egongo da Labagunean Olatz Salvadorrekin. Solasaldia musikaz, solasaldia eta musika. Olatz Salvadorrek zainak eman diskoa plazaratu berri du eta aurkezpen solasaldi musikatua egingo du Iruñean. Usu Errei kazetariak gidatuko du solasaldia, Laban arratsaldeko 7etan. Sarrerak bertan 4 euroan egongo dira. Ostiralean alde batetik Bardoak 2024 finalaurrekoa ospatuko da Irurtzungo Pikuxar elkartean. Bardoak 2024 finalaurrekoetara iritsi dira joateko saioetako bat Irurtzunen jokatuko dute. Argako bisiguak eta mutilautuak izango dira lehian Pikuxar elkartean, arratsaldeko 6:30. Beste alde batetik, Bardoak 2024 finalaurrekoa egongo da, baina oraingo honetan Tafallan, El Aguazón Peñan. Manteleko Sobrak eta Baztanzopak taldeak arituko dira finalaurrekoetan Tafallako saioan. El Aguazón Peñan arratsaldeko 7etan izango da saioa. Gainera, Ez eta Bris taldeen kontzertua egongo da Txintxarri tabernan. Txintxarri tabernan Ez eta British taldeek kontzertua egingo dute. Iluntzeko 8:30 hasiko da eta sarrerak 10 euroan lortu daitezke. Larunbatean alde batetik Iruñetik Santxikorrota lasterketara joateko autobusa antolatu dute Zaldiko Maldiko eta Euskaldunon biltoki elkarteek. Urriaren 5ean Iruñetik Argedasera joateko autobusa goizeko 7:30 abiatuko da, Tres Reyes hotelaren paretik. Itzulera arratsaldeko 6etan eginen dute. Tiketak 20 euroan dira salgai. Beste alde batetik Arrosa eguna ospatuko da Artazun. Urriaren 5ean, larunbatean, Arrosa eguna eginen dute Artazun. Nafarroa behereko Arrosa herriarekin Artazuk izandako lotura historikoak berreskuratu nahi dituzte. Egunkarien azalek zer dioten ikus dezagun. Diario de Noticiasen titular nagusian, hezkuntza publikoko beste greba batekin presionatu dute sindikatuek Jimeno. Urriaren 29an asteartea mobilizaziora deitu dute. Gobernuak bere eskaerei erantzunik ez ematea deitoratu dute. Argazki nagusian, 5 irabazleek
hitz sariak jaso zituzten atzo Guggenheim Museoan. Titularrean, hitz sariak konpromisoaren balioa. Noticias taldeak Larrea, Bidarte, Etxenike, Isma, Sara, Iribar eta Arginzonizen eredugarritasuna aitortu du Guggenheimeko sarien lehen edizioaren gala bikainean. Hori koloreko berrietan, goikoan arte ikasgaia topaketen gelan. Behekoan Sergio Herreraren hitzetan, Barsaren 2-2 nire akatsa izan zen eta estu eta larri ibili nintzen 3. egin genuen arte. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Israel eta Iran gerra ireki batera hurbiltzen ari dira, distantzia laburreko borrokekin. Beste alde batetik, Nafarroak enplegua suntsitu du irailean 2008tik lehen aldiz. Azkenik, herri itun berrietan jarri du arreta Eusko Ikaskuntzaren Kongresuak. Diario de Navarraren titular nagusian, osasuna eta azpiegiturak Nafarroako herritarrentzako zerbitzu ondatuenak. Ciudadanaren azken panelaren arabera, segurtasuna da baloraziorik onena duena. Argazki nagusian, 2 libanoarrek banderak jaso dituzte Israelek Beirut hegoaldeko aldirietan egindako bonbardaketek suntsitutako eraikin batean. Titularrean, 500 Espainiar aterako dira Libanotik. Gobernuak 2 hegazkin bidaliko ditu gaur Beirutera, herrialdearen hegoaldeko borrokak larriagotzen ari diren bitartean. Eskuineko berrietan, alde batetik Nafarroak Espainiako PFEZ txarrena duen erkidegoa izaten jarraitzen du. Beste alde batetik 81 urte zituela Hilda Alejandro Llano, Nafarroako Unibertsitateko errektore ohia. Jarraian, Iruñeak onartu du ezin dituela etxerik gabeko familia gehiago hartu. Goiko berrietan, batetik Zúñigan erosketak egitera edo ospitalera joateko laguntzak. Bestetik, 29 disko kluba, Iruñeko lehen diskoteka. Amaitzeko Oses Konstrukzion debuta egiteko prest. Gara egunkariaren titular nagusian, errenteriak etxebizitza eskuratzeko bidea ireki du. Udalerriak badu jada tentsionatutako eremuaren izendapen ofiziala eta horrek tresnak ematen dizkio, besteak beste alokairua topatzeko. Argazki nagusian, 7 atxilotu migratzaileei elkartasuna eta laguntza emateagatik. Migratzaileei laguntza emateagatik Hendaiako komisariara atzo goizean deituak izan ziren 7 lagunak atxilotu egin zituen polizia frantsesak. Arratsaldeko lehen orduetan libre geratu ziren, baina auzipetuak izango dira. Oiana Galardik elkartasuna gelditzeko mehatxu bat dela salatu zuen. Erdiko berrietan, goikoan, erabakitzeko eskubidearen aldeko ebazpena onartu dute EAJak eta EH Bilduk. Behekoan, Mikel Urdangarinen kronika dugu, ongizate eta eredu sozioekonomiko berri baterako proposamenak. Goiko berrian, Ortuzarrek lurralde aldaketekin jarraitzeko asmoa du. Beheko berrian, Israelek 90 bizitzak kendu ditu Gazako eskola eta umezurtztegien bonbardaketan. Berriaren titular nagusian, migratzaileen aldeko 7 ekintzaile atxiki eta auzitegietara deitu dituzte. Hendaiako komisariara sartu orduko esan diete atxilotuak zirela eta aske utzi dituzte gero, baina auzitegira agertzekotan. Urtarrilaren 28an agertu beharko dute Baionako auzitegiko epailearen aurrean. Korrikak muga igaro zuenean 36 atzerritarri Frantzian sarrera, zirkulazioa edo egonaldi irregularra erraztea leporatzen diete. Argazki nagusian, Atef Abu Saif idazle palestinarra dugu. Honen hitzetan, askotan neutrala izateak esan nahi du alde okerrean zaudela. Goiko berrian, Goenkaleek 30 urte bete ditu. Atal berrien gidoiak prestatzen ari dira. Eskuineko berrietan, alde batetik errenteriak alokairuen igoera mugatu ahal izango du datorren urtean. Beste alde batetik, erabakitzeko eskubidea aitortzeko eskatu dute Bizkaiko batzar nagusiek. Jarraian, udan galdutako lanpostuen erdiak bakarrik berreskuratu dira irailean. Bukatzeko EHUk indarkeria matxistaren aurkako prozedura abiatu du zuzenbideko irakaslearen aurka. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, gurpildun aulkiarekin lan egitera behartu nahi zuten emakumeak akordioa lortu du enpresarekin lanpostura ez itzultzeko.
Lab sindikatuak egoera salatu eta gero, enpresak onartu du Maria Elena Eskudero bere lanpostura ez itzultzea, Osasun Publikoko Institutuaren txostena izan arte. Eskuineko berrietan, goikoan, Ainhoa Mendiluzeren hitzetan, etxegabetze egoera larrian dago emakume bat Artikaberrin. Iberkajak etxetik bota nahi du emakumezko bat Artikaberrin. Bihar goizeko 8:00 iragarria dago kaleratzea eta Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak dei egin du mobilizatzera. Emakumeari babes eman eta etxe kaleratzea geldiarazi behar dugu, adierazi du Ainhoa Mendiluze sindikatu horretako kideak. Bekoan Arakilgo alkateko Oiana Olaberriaren hitzetan, are konplexuagoa da etxebizitzaren afera landa eremuan. Hiriburuetatik kanpo ere etxebizitzarena lehentasun gaia da. Landa eremuan bestelakoa da problematika eta kasuistika. Gaur Arizalan Deilerrin batzartuko dira jardunaldi batean herrien populazioa finkatzeko erronkari heltzeko. Zenbat udal eta mankomunitateko ordezkariak izanen dira. Bizilagunak herrietan bizi daitezen lanketa oso bat behar da. Perspektiba desberdinetatik begiratu behar zaio etxebizitzaren arazoari. Esan du Oiana Olaberria Arakilgo alkateak. Kaixo, lehen aipatu dukun bezala, orain Kepa Jekorarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon. Larun bat honetan, Marisol Lasak bazterretan ospatuko da, edizio berria, ezta? Baina zertan datza hau kontatu guzu pixka bat. Marisol Lasak bazterretan LGTBI+ jardunaldia da, 5. urtez hemen Iruñan egiten duguna, eta da espazio bat non bilgune egokia da gu elkartzeko, formatzeko eta nolabait ere zer pentsatzen dugun helarazteko eta horren inguruan eztabaida sakonak askotan, baina hor solasteko guk eskatzen gaituzten gauzez. Eta nondik dator izena? Guk holako jardunaldia egiten hasi ginelarik eta pentsatu genuen zer den guri azpimarratzea interesatzen zaigun kontua. Eta da hitza. Solastu nahi dugu, atera nahi dugu, komunikatu nahi dugu, zer nahi dugun, zer pentsatzen dugun eta zer aldarrikatzen dugun. Horrexegatik dira solasak. Eta gero, gehienak taldean Maritxoa gara, eta orduan iruditu zitzaigun, oso deigarria zela Mari Pensando eta Mari Solasak. Nolabait ere, pentsamendu holdi arautik atera eta eraman bestelako ertzeetara. Eta bazterretan da, horrexegatik, guk bazterretan ikusten ditugun gaiak zentrora ekarri nahi ditugu. Normalean gizartean aipatzen ez diren gauza horiek, izatea nolabaiteko zentraltasuna. Eta noiztik egiten da hau eta ze maiztasunarekin egiten da hau? Urtean behin egiten ditugu, kriston lana da, horren atzean ikusten ez den lana da, eta jendean dana dago horretan kolaboratzen, ezta? 5. edizioa da, erran bezala, hasierakoa nahiko gogorra izan zen, ze pandemia garaia, ailegatu zen, eta horietan egin behar izan genituen pare bat bederen streamen bidez, eta oso aforo txikiarekin denak egiten ditugu, egin izan ditugu, eta seguruenik jarrituko du egiten Kondestablen, Mari Kondestablen, Iruñeko aldezarrean, eta guretzat importantea da, horiek ere izatea Iruñan, parte zaharrien albaldin bada, toki publiko batean eta irisgarritasun osoa duen eraikin batean, ezta? Orduan horri izanen da, eta esan beharra dago, eta importantea da, goiz eta arratsaldeko kontua dela. Ez dela soilik mintzaldi bat, egun oso bat, non bertan parte hartuko dutenek, elkar ezagutu eta elkarrekin egoteko aukera izango duten. Beraz, aipatu duzunez, helburu nagusia gai horiek erdigunean jartzea da, baina beste helburu konkretu batzuk daude? Errandudan bezala eta formakuntza espazioa da. Baina ez soilik prestakuntza hori LGTBI mugimendutan ibiltzen garen hori begira. Jendarte osoari, gure ustez, komeni zaion prestakuntza mota bat da. Sexu genero askatasunaz ari gara, eta nik uste dut horrek guk alaxe defendatzen dugu, denoi eragiten digu kontu honek, ezta? Denok sakondu behar dugu gure sexualitatearen inguruan, gure generoen inguruan eta gure askatasunen inguruan.
Bai, horrexegatik guk azpimarratu nahi dugu hori. Ez da soilik LGTBI jendeari zuzendutako prestakuntza saioa. Mundu horrendako irekia da, librea da sarrera, eta espero dugu gainera, hor, interesa minimoa duen jendea ere bertaratzea. Eta nola animatu zineten hau egiten hastera? Behar baten harira edo hutsune bat ikusten zenuten? Halaxe da, hutsune ikusi genuen. Lehengo gunean egindako prentsa horrekoan aipatu genuen, eta Oteiza eskulturaren ondoan egin genuen, Oteizak aldarrikatzen zuen herri eskola bat, ezta? Euskal Herri osorako. Gu berriz ikusten dugu Marisola Sagbasterretan jardunaldia dela queer unibertsitate herrikoia. Orduan egiten ditugun guztietan grabazio bat egiten dugu, gero sare sozialetan jartzen dugu informazio hori, Egan Nafarroako YouTube kanalean hori guztiak ikusten aldira, eta hor sortzen ari gara biltegi bat informazio askorekin. Orduan ikusitako hutsune horri erantzuten dion materiala dela uste dugu, sakontzeko eta ikusteko ikuspegi ezberdinak hor bildu eta eztabaidatu eta zenolako aurrerapena egin den azken urte hauetan guztietan. Eta antolakuntzaren aldetik nola moldatzen zarete hau dena antolatzeko? Antolaketa ez da erraza, baina egia ere bada, gu beti uzten dugula gero memoria bat eginda eta horrek ere errazten du, ezta? Leheno ikusten dugu, eta gainera edizio bat bukatu eta berehala hasten gara pentsatzen, zen izan daiteken hurrengo urtean jorratuko den gai nagusia, ze horren inguruan badago ardatz bat eta horren inguruan eta jorratzen da, ezta? Orduan, jendeari ere eskatzen zaio, zer nahi duzuen gu jorratzea. Egiten dugu hasierako bilera bat, ikusten dugu nondik norakoa izan daiteken, eta gero ikusten dugu Nafarroako Berdintasunerako Institutuak noiz ateratzen dituen diru laguntzen subentzioen deialdiak, ezta? Orduan guk aurkezten dugu proiektu bat, ikusten dugu zenbatekoa den ematen diguten diru laguntza, ez da osoa izaten, horrek ez du estaltzen osoa, bestelako gauzak egin behar ditugu, eta orduan ja martxan hasten gara. Kontaktua egin behar dugu partaideekin. Bilatu behar dugu tokia, non egin duten lo, bazkaria prestatu, eta hori guztia, ordu bada horren antolakuntza. Badago lantalde bat iraunkorra dena, eta ikusten dugu zeren egin bakoitzean hainbat pertsonaren laguntza behar izaten dugula. Dela bazkaria prestatzeko, dela sare sozialetan informazioa jartzeko, dela ponentei, solaskidei eta harrera egiteko. Orduan, jende asko dago ikusten ez den lana, eta ikusten ez den jendean dan ere dago gure egibelean. Eta beste kolektibo batzuekin elkarlanean egoten zarete? Bai, halaxe da. Aurten gainera bereziki hori jarri genuen proiektuan eta halaxe egin dugu. Armairua izanen da, ardatza hortik abiatuko da aurtengo edizioa, eta ikusi genuen, armarioak ez duela eragina gure bizitzetan, tira hor LGTBI edo personen arabera, araberakoa izaten da. Orduan, egin dugu hilotaledorekin, hor bada trans elkartea, egin ere egin dugu harremana transkolorekin, hori trans elkartea da, eta Fenix elkartearekin. Eta horretaz aparte harremana zuzena dugu ISRNako batzordeko jendearekin, ezta? Orduan, hor sarea importantea da, bai, badira talde batzuetako ordezkariak konfirmatu dutenak etorriko direla. Nolabait ere, lehen aipatu dudan formakuntza hori osatze aldera, eta bestetik ere, euren ekarpenak egiteko, ezta, egun horretan. Eta nola izan da honen evoluzioa edizioetan zehar? Beti saiatu izan gara bi kontu egiten, batetik, maskulinitate hegemonikoaren ikuspuntutik eta zerbait landu, eta gero bestetik, transfeminismoan oinarritutako mezuak eta hausnarketak, ezta? Erran behar da, queer pedagogia erabiltzen dugula, eta egan, ez da definitzen gay edo sexu askapenerako taldea da, identitateetatik arago, bai? Orduan, gu beti ikusi nahi ditugu bi ikuspegi hauek. Orduan, batetik baditugu horrelako hausnarketak, horrelako ponentziak, eta gero nahi dugu, eta hori egin dugu zenbait ediziotan, tailerrak antolatu, ezta? Norberak ere bere garapen personalak eta lantzeko, beti ere bi ikuspegi horietatik abiatuta. Eta normalean bi ikuspegi horiek ezberdinak dira? Ez, uztargarriak dira. Uztargarriak dira eta gu nahi dugu nolabait ere, bi ikuspegi horiek eta uztartu
eta ikusi, tira, amankomunean badugula zereginik eta badugula aurrera egitea bai. Eta jendearen harreraren aldetik, nola izan da evoluzioa? Aldaketa bat nabaritu duzue? Jendearen aldetik alde batetik bado, zerlako harrera hartzen duen honek, ezta? Orain gertatu izan zaigu, kanpoan bizien jendeari telefono hots bat egitea, eta zatea, bai, ezagutzen dut, ikusi izan dituzuen bideoak, ezta? Horrek ere errazten du, bai? Erran behar da, guk, desgutxi, ematen diegula parte hartzen dutenei, eta, hori ere bada aktivismo militantzia puntu bat, ezta? Eta gero, Iruñean, badakigu, urriko lehendabiziko asteburuan badela jendea data hori gordetzen duena. Ze badakite Marisolasetan, egia da, gero ikusten aldutela hori sare sozialetan, baina ez da berdin zuzenean ikustea edo gero sare sozialetan. Eta hori da balio handia, ezta? Parte hartzea eta sentitzea, jendea ezagutzea, eta sentitzea parte, bai? Marisolasen parte sentitzea edonor. Eta zuentzako zer suposatzen du honek? Postasuna. 5 urtez jarraian antolatzeko ahalmena izatea ez da makala, bai? Nekagarria da. Hau ez da, Ega Nafarroak eta antolatzen duen jardunaldi bakarra, gero etorriko da, azaroan etorriko da Xoka, 2. edizioa, hori euskara gutxian egiten dugu, bai? Eta pozgarria oso ikustea nolako materiala sortzen ari garen, bai? Hor edonoren eskura dagoena, nolako jarrera hartzen duen, nolako implikazio pertsonala, eta nolako garapen pertsonala ematen ari garen gu ere talde bezala eta maila pertsonalen ere bai. Eta zu, pertsonalki zergatik sartu zinen movida honetan? Horrexegatik guztiagatik. Zan edut nik 80. hamarkadaren akaberan eta oso gazte nintzela, zen nintzen eta egantaldera hurbiltzen, eta ikusi nuen ze garrantzitsua den norberaren formakuntza sustatzea, ezta? Eta ikusi nuen, importantea zela, batetik ikuskaitasuna, eta bestetik ere gure mezua helaraztea, ezta? Garai horretan gehi taldea zen, gero ja, bestelako zereginak egin dira eta Eganek bat egin zuen Katalingorriren alde. Eta, hor elkarlana, maila pertsonalean prestakuntza, eta hor nik uste dut sexu disidentea garenok badugula zer landurik eta horrek ere gure garapen pertsonalean laguntzen digu. Eta nafar gizartean nola ikusten duzue jakintasuna, evoluzio bat ikusi duzue? Badirudi aurrepenak ematen ari direla, baina momentu honetan oso diskurso baztertzaileek kezkagarriak daude, ezta? Egia da, orain honetan badela gu babesten gaituen lege bat, edo sexu genero disidentzia babesten duen lege bat, implementatzen ari dena, ala-hola, beti ere badago zero biturik, baina azkenengo urte hauetan eta ikusi dugu badagoela trans baztertzailea den diskurso bat, hor badago emakume talde bat oso diskurso baztertzailea egiten ari dena, hor badago eskuin muturretik eta egiten ari den gure kontrako mezua, eta horrek ekarri ditu erasoak. Oso kezkagarri diren erasoak ekarri ditu, eta hoiei aurre egin behar zaie. Aurre egin behar zaie hezkuntzan eta maila guztietan. Eta zein da emakume horien arrazoia? Hori nik uste dut bereiek izan beharko luketela, baina hor nonbait asmatu dute, hor emakumearen izatea ezabatzen dela. Nolabait ere bada transexualitatearen ukazioa. Diskurso baztertzailea da eta gure ez diskurso fascista da. Bai. Ja sartzen aurtengo edizioan, zuek hasten zarete prentsaurreko batekin, ezta? Eta, nolakoa izaten da hau? Fascismo hitz aipatu berri dut eta horrexegatik egin genuen justu erorien monumentuaren aitzinean, ezta? Jorge Oteizaren eskulturaren ondoan. Zergatik horretan. Bai, badugu Iruñean, fascismoari gorazarre egiten dion kriston eraikina, ezta? Los Caídos edo erorien monumentua, ezta? Eztabaida egiten ari da momentu honetan, urte luzeak daramatzagu eztabaida egiten horren inguruan, eta bada garaia aurre egiteko, eta bada garaia eta simbolo hori Iruñetik kentzeko. Guk ez dugu zehazten, ea bota behar duten edo zer egin behar duten, baina irudi horrekin bukatzeko tenorea ailegatu dela uste dugu. Gainera, non eta Askatasun plazan dago, azten olako paradoxa. Askatasun plazan egotea
bai, fascismoari gorazarre egiten dion monumentua. Bai, jarri diote izena, Bai, pixkat estaltzeko edo. Ai, ez dakit estaltzeko, baina paradoxa da. Eta, bueno, zera aurkituko dugu edizio honetan? Bueno, edizio honetan, ja behin lehenago zertzelada bat aipatu du, eta abiapuntu izanen da Biopolitika del Armario, armairuaren biopolitika liburuaren aurkezpena, ezta? Horretan ikusiko dugu armairua zer den, eta nondik datorren adibidez, hor bitxikeria bada, badakigu, hori armairuan dago, ezta? Eta nondik datorren hori, bai? Armairuan egotea da inglesko esaera batetik, eta bada hilotza edo hildako bat izatea armairuan, ezta? Hau da, sekretua. Inor jakin behar ez duen zerbait. Horrela planteatzen dute sexu genero disidentzia. Inor jakin behar ez duen zerbait. Pribatuan egon behar duen zerbait. Ezkutuan, ilunpean. Orduan, justu da, guk bestelako mezua egin nahi dugu, kanporatera eta orduan hortik ateratzen da armairutik ateratzea. Azpimarratu behar da, armairua ez dela kontu pertsonal bat, kontu politikoa da, soziala da, denoi eragiten diguna, ez soilik LGTBI pertsonoi, mundu guztiari eragiten dion kontua da, eta gauza asko dira, kartzela da, zerraldoa, buruko osasuna, bai nolabait ere kontrolatuta zehazten duena, harreman sozialak ere bideratzen dituena, gure harreman afektibo sexualak, gure identitatea bera, eta gure irudi negatibo edo positiboa ematen alduen kontua da. Orduan hori guztia jorratuko da lehendabiziko mailan. Hortarako izango dugu Javier Saez egilea bera eta parte hartu duten bi kolaboratzaile. Fefa Vila eta Lucas Platero. Batek bere burua definitzen du boiero bezala eta bestea pertsona trans bat da eta ikuspegi desberdinak. Ze armairua ez da berdin mundu guztiarendako. Bada zer ikusia handia zure sexu genero disidentziaren arabera, zure generoaren arabera, eta gero zure klase soziala, eta zure jatorria, zure adina, eta hori guztia kontuan hartzen da. Armairua jende asko modu friboloan erabiltzen duen hitza da, baina oso kontu sakona eta interesgarria. Beraz, abiapuntu potentea da. Zuen iritziz, ezakit beharrezkoa da armairutik ateratzea, edo igual normaltasun batean denak kanpoan egongo bagina igual, ez dela igual beharrezkoa azalpenak eman beharra. Halaxe da, hori da. Armairure gabeko jendartea nahi dugu. Baina egia da, zeinbait esparrutan, edo esango nuke, momentuz oraindik ere esparru gehienetan, armairua izan badela. Eta batzuetan armairua da gure bizi iraupenerako. Gu ez gara behin bakar batean ateratzen armairutik. Gerta daiteke familiaren aurrean ateratzea armairutik momentu jakin batean, lagunen artean ateratzea, lanean ateratzea, bidaia bat egiten dugunen ateratzea, gela bakana edo bikoitza, oatze bakarra edo bikoitza eskatzen dugunean hotel batean, ezta? Hori guztian, eta zu ere kontziente zara zenolako erreakzioak sortzen dituen horrek. Eta orduan, armairuan egoten gara sartutatera etengabe, ezta? Edo sartzen zaituzte etengabe ere bai. Familian gerta daiteke zuk gurasoei komentatzea eta esatea, baina amatxiri ez esan. Edo, kanpoko norbait etortzen dira, zure bikote laguna, aipatzea, hau etorri da, nire semearen lagun bat etorri da. Aipatu gabe, adibidez, nire bikote laguna dela, ezta? Orduan, gu jakina, nahi genuke, ze hori da, gu handik espero den zerbait, guk esatea, sexu genero disidentea garela, ezta? Heteroseksualitzai hori eskatzen. Hori da, muturreko helburua. Horregatik esaten dut, bai. Muturreko helburua hoxe da. Gizarte batean bizitzea non, gure sexu genero adierazpenek ez izatea horrelako garrantzirik eta ez izatea baztertua izateko arrazoia. Hori izango litzateke helburua, baina ez dago gizarte igual oraindik prest. Ez, gizon eta emakumeekin gertatzen den bezala. Gizon emakumeen arteko ezberdintasuna esaten digute behin eta berriro izan badela, baina ez da, errealitateak dio ezetz. Adibidez jarriko dut, lehengo gunean, hemen, San Fermin Txikiton Iruñean, bi gaztek salaketa bat aurkeztu zuten erasotuak izan zirelako. Orduan, ikusten dugu, badela jendea, behin eta berriro gu erasotzen gaituena armairuan sartzeko, ez gaituzte ikusi nahi. Gainera, fascismoa aipatu du lehenago, fascismoaren garaian baziren bi lege nagusi gu, kartzelan sartzeko, sendatzeko. Eta momentu honetan ere, bada jendea pentsatzen duena,
gaixoa garela. Eta oraindik ere, estatu espainolean, badira errekonbertsio terapiak. Hau da, zenbait jende saiatzen da homosexualitatea sendatzen. Tratatzen gaituzte, bai, gaixoak bagina bezala. Eta guk egiten dugunean trans mugimenduaren eta trans pertsonen eta defentsa irmoa horrexegatik egiten dugu. Guk aldarrikatzen dugu genero autodeterminazioa. Inork ez esatea, psikiatra batek ez esatea, ea benetan transexuala zaren edo ez. Hau ez da kontu medikoa, hau ez da gaixotasuna. Hau da pertsonen aniztasunaren adierazpen bat. Wow, flipatuta utzi nauz. Oraindik hori existitzen da. Bai, bada. Eta gainera guk horrexegatik eta hori izan da, hor LGTBI, estatu mailako LGTBI legean izan den hutsune bat, ezta? Ez da berariazko, aipatzen da, debekatzen dira horrelako terapiak, ezta? Baina gero kodean, kode zibilean edo kode hor arautzen horrelako gauzak eta horretzen diren kodean, ez hartzen horrelako delitoak, gero benetan ezin dira zigortu. Eta horretan konplize asko izan dira. Eliza Katolikoa, bestelako elizak, eta hor psikologo batzuek ere parte hartzen duten horrelako terapietan. Hori arbuiagarria da. Gure kontra ere ibili ziren. Aipatu behar dugu, 1980 urte bitartean, homosexualitatea gaixotasun mental bat zela. Ni jaio nintzelarik, gaixo mentala nintzen. Horretan izan da, nire haurtzaroa, holakoa izan da. Eta hori zen, gainera, hor gurasoek zenbaitetan, gurasoek normalean nahi izaten dute hoberena euren seme-alabendako, ezta? Eta behin eta berriro, input hori baldin eta bada, zure semea, zure alaba gaixo dagoela, sendatzea nahi dute. Eta hori astakeria galanta da. Orain, pentsamolde hori aldatzen ari da. Baina ez guk nahi genukeen tamainan. Eta, bueltatzen igual... Jardunatik garaitzuneko gara, guau. Erran dugu, kokatu dugu non den, ezta? Armairutik aterako gara. Eta orduan, gu nahi du armairutik gune guztien okupaziora. Toki guztietan egin nahi dugun askatasun osoz. Eta horretarako ekarri ditugu pare bat ekume aitzindari, eta bata da Mercedes Peón, eta bestea da La Furia, biak dira artistak, bata Galiziakoa, bestea Nafarra, Gipuzkoan bizian Nafarra. Eta, hor, beraiek ere, ikuspegi bat emango digute, eta esango digute, nolako ikusgaitasun maila duten haiek, hor maila kulturalean, ezta? Bata sortzaile kulturala da, bestea kantaria da, oso publikoak, biak, bat bisexuala eta bestea boileroa da, eta orduan, horrek zenolako mugak dituen euren eginkizunetan, nolako abantailak, nolako desabantailak, eta orduan nolako hausnarketa interesgarri izanen da, eta bi eredu. Ze importantea da, horretan ere ereduak izatea, jende gazteak izatea ereduak euren garapen personalean. Eta horrekin bukatuko dugu, edo... Ez horixe, gero azkenengo urte hauetan, azkenengo 3 urte hauetan txertatu dugu bazkari bat, hor bat dugu biochef vegano queer bat gure taldean, eta orduan Arrano elkartean prestatuko dugu hor bazkari herrikoi bat, izen eman behar da horretarako jakina, 15 euroren truke, hori guk antolatzen dugula eta nolabait ere diru asko eratzeko balio izaten digu, eta orduan hor bada elkargune bat, jendea elkarrekin egoteko toki bat. Zan edut, arratsaldean izaten diren tailerrei, nolabait ere, heldu baino lehen, hor bazkaria izanen da, ordu bitarteatik 4:00 eta gero postetan itzuliko gara. Arratsaldeko aldatzen da urteren arabera. Batzutan mintzalde bat antolatzen dugu, eta oraingo honetan eta antolatu ditugu, orain dela 2 urte bezala, 3 tailer. Lehenengoa da polimaitasunaren inguruan, eta Leire Garateak emanen du, gidatuko du. Eta da polimaitasunetik haratago. Zer den polimaitasuna, zen nolako espektatibak dituen gure harremana irekitzen dugunean edo erabakitzen dugunean ez irekitzea, nolabait ere hausnartzea harreman ereduez,
eta pentsatzea bikote laguna edo bikote lagunak ditugunean zenolako harremanak nahi ditugun, ezta? Hori da lehenengoa, oso interesgarria, kriston arrakasta duena eta gainera oso gidari ona. Bigarrena dugu, erderaz da la fanfiction y lo queer, fanfiction eta queer, eta gorbei aldeko, egantaldeko kide batek emanen du, transpersona batek emanen du, eta zer da fanfiction? Fanfiction bada mugimendu bat jende gaztearen artean oso arrakasta handia duena, eta hain gaztean ez den jende askoren artean ere bai, eta horrek egiten duena da, idatzita dauden istorioak queer mugimendura ekarri, ezta? Lehen aipatu dugu erreferenteak behar ditugula, bai? Eta orduan erreferenteak ere gu geuk ere sortzen alditugu eta berridazten alditugu, bai? Berridazten alditugu istorio horiek eta nolabait ere queertu, bai? Queer mundura ekarri. Erran behar da, Nelek esana, berak deskubritu zuela, bera transexuala zela horrelako historietan, ikusi zuen zenolako garapen personala ematen zuen esaten ziotenetik berak nahi zuenera, eta bereziki transgendeari begirako ikastaroa da, baina edonorendako ere interesgarria, zinez interesgarria. Eta bukatzeko hirugarren tailera Itziarzigak, Iruñekoak, gidaturik edo izango da gure bizitza okerrak idazten. Hau da, nolabait ere, nolako errelato egiten dugun geure buruaz, nola idazten dugun zer garen, zer nahi dugun, zer sentitzen dugun, hori guztia, tailer batean, eta orduan tailer praktikoak dira 3, idazteko, pentsatzeko, toki seguru batean, hor esaten dena hor geratuko da, eta hor nahi dugu garapen pertsonalean indartu. Nahi dugu nitik hitz egin eta gutik hitz egin ere bai. Aipatu duzu, hau publikoa dela, ez dela bakarrik kolektiboko jendearentzat, baina zer esango zenioke kolektibotik kanpoko jendeari animatzeko joatera? Igual lekutik kanpo sentitzen da edo zakit. Bai, lekutik kanpo ez da sentituko. Nik hori edonori ematen diot hitz. Hurbil dadila. Hau heldu den larunbatean urriak 5. Goizeko 9:15 zabalduko ditugu ateak, sarrera librea da, izena eman behar da arratsaldeko tailerretan, eta horretarako enprimaki bat banatu dugu, edo nor pilatzen aldu sare sozialetan, Ega Nafarroa, hor badaude inprimakiak izen emateko, goizean ere ematen dugu jendeari aukera izena eman dezan, baina agertzearekin aski du. Interes minimo bat baldin badu. Armairua zer den, ezagutu noiz duen jendearen dako interesgarria da. Eta, garapen pertsonalean denok landu behar ditugu hau eta bestelako gaiak. Orduan beti ona da zergaren ulertzeko horrelako espazioetan parte hartzea. Kepaia bukatzeko, zer da edizio honetaz espero duzuena? Nik uste dut egonkortzea Marisolasak jardunaldia, erdi egina dagoela, baina uste dut egonkortze prozesu horretan eta ondikan gehiago sakontzea. Eta gero, espero dut parte hartzen dugunok, espero dut antolatu dugunok, konten geratzea emaitzarekin. Baietz uste dut, atzokoan bilera egin genuen, oraindik azkenengo zertzeladak eta antolatu nahian, oraindik ere ostiralean bazkaria prestatzeko geratu gara, solaskidei eta tailer emailei eta ongietorria egiteko hitzordua badugu, larunbatean, eta orduan ilusio handia eta ilusio horrekin segitzea. Hori espero dugu. Mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den larunbatean? Mila esker zuei, honen berri emateagatik, eta mila esker, mila esker parte hartu duten guztiei, eta mila esker, guztiei. Eta bereziki ea lortzen diren helburuak. Ala bedi, ala izan bedi, bai. Ondo segi. Mila esker. Ongi. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, egunak aurrera egin ahala, hodeitza arinduz joango da, batez ere hegoaldean.
Euria kantauri isurialdera mugatuko da, batez ere ipar ekialdera, eta egitekotan ere modu arinean eta sakabanatuan egingo du. Haizea ipar edo ipar-mendebaldetik ibiliko da eta enbarazu egingo du. Ziertzoa bizi ibiliko da Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 20 graduren azpitik geldituko dira. Bihar ostirala arratsalderako eguzkitsu geldituko da. Goizeko lehen orduetan zerua nahiko lainotua egongo da. Bere hodeiekin eta baliteke euri langarra egitea kantauri isurialdean, batez ere ekialdean. Barnealdean, berriz, batez ere Araban, goizeko behe-lainoak eguerdira arte iraun dezake. Arratsalderako, ordea, giro eguzkitsua nagusituko da leku guztietan, baina temperatura maksimoak nahiko freskoak izango dira, eta 20 gradutik hurbil kokatuko dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Imanol Karrerarekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi eta prest elkarrizketarako. Oso ongi. Bueno, Nafarroako enplegu plana kritikatu duzue Lab sindikatutik, ezta? Eta, zergatik egin duzue kritika hau? Bueno, hasteko guk hilabeteak daramatzagu hausnarketa bat konpartitzen gure delegatu, afiliatu eta gizartearen artean. Eta bada, momentu honetan aukera dagoela modu nabarmen batean langileon lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Eta esan dezakegu langileok egindako borroka eta presio sindikala eta sozialari esker, alderdien artean, parlamentuan eta agenda politikoan guretzat lehentasunezko gaiak kokatuak daudela. Adibidez, soldatak eta lanaldia, zerbitzu publikoak indartu behar direla. Beraz, gaitasuna izan dugu gai horiek mailaren gainean jartzeko. Horregatik, enplegu planari begira guk ikusten duguna da egon behar zen aukera gai hauek jorratzeko, esan bezala ez soilik alderdi politikoen artean, baizik eta gobernu, patronala eta eragile sindikalen artean. Momentu honetan ikusten duguna da, Nafarroko enpresariak ez daudela egoerak eskatzen duen mailan eta Nafarroko gobernua ez dagoela prest termino hauetan Nafarroko enpresariei interpelatzeko. Horregatik, egoera hala izan da, kritikoak azaltzen gara Nafarroko enplegu planarekin. Ez dakienarentzat azaldu ezakezu pixkat zer den enplegu plana eta zergatik egiten den? Gure ustez, Nafarroko enplegu planak bada Komisiones Obreras UGT sindikatuek patronalarekin batera egiten duten propagandarako ariketa bat. Hau da, mahai baten bueltan esertzen dira, neurri batzuk adosten dituzte eta Nafarroako gobernuak dirua jartzen du, guztion dirua jartzen du. Logika hori guretzat ez da ona, momentu honetan esan bezala enpresarien jarrera horren aldekoa ez delako. Hau da, ez daude prest langileok ditugun lehentasunen inguruan neurriak hartzeko eta horren inguruan gauzak adosteko. Esan bezala, baztertu dute soldaten igoeraren inguruan hitz egitea, lanaldiaren inguruan hitz egitea. Gai horik kentzen baldin badu dituzu mahaiaren gainean, esan daiteke mahai horretan ez dagoela inolako aukerarik langileon lan eta bizi baldintzetan urratsak emateko eta guztion egoera hobetzeko. Beraz, momentu honetan esan daiteke plan hori diru laguntza batzuetara eta interes korporatibo batzuetara mugatzen den plan bat dela. Eta hori hain zuzen ere ikusiko dugu udazken honetan. Eta zergatik uste dute gertatu dela hau? Betiko logika aplikatzen delako. Enpresarien aldetik ez dago inolako borondaterik benetan guztion aldeko neurriak hartzeko. Esaten baldin badiezu, badagoela behar bat Nafarroan gutxieneko soldata igotzeko, esaten dutena da, Espainiako legeak agintzen duela eta beraiek ez dutela inolako borondaterik hemen Nafarroan beste gutxieneko soldata bat adosteko. Aukera dago horretarako akordio interprofesional bat sinatuz gero. Hala ere, Nafarroko patronalak esaten
esaten duen ez, hemen ez dut ezer berezirik negoziatuko eta Espainiari begira jartzen dira. Berdin gertatzen da lanaldiarekin, gu 30 orduko lanaldia eskatzen dugu, baina beraiek esaten dute hori oso gutxi dela eta ez daudela prest ez da hitz egiteko ere. Beraz, egoera ikusita, ezin dugu esan Nafarroako enplegu planak neurri onak ekarriko dituela eta Nafarroako langileok nabarituko ditugula. Hori ez da gertatuko eta horregatik ikusten duguna da patronalaren borondate esaren aurrean garrantzitsua dela interpelazio politiko hori egitea eta kalera ateratzea guk beharrezkoak ikusten ditugun neurri hauek aldarrikatzeko eta indarrez kokatzeko agenda politikoan eta Nafarroako parlamentuan. Eta nola ikusten duzu zuek Nafarroako enpleguaren egoera? Bueno, oso prekarioa da. Orain dela hilabete batzuk egiten genuen azterketan esaten genuena Nafarroan enplegu bat izateak ez dituela bermatzen beharrezkoak diren diru sarrerak bizitza duin bat izateko. Aztertzen baldin baditugu langabeziaren datuak ikusten duguna da langabezia emakumeen aurpegia duela, gazteen aurpegia duela eta batez ere langile migranteek pairatzen dutela. Hor dago aldizkako kontratuak emakumeak dituztela eta kontratu partzialak ere batez ere kokatzen dileela emakumeen artean. Beraz, egoera hobetu daiteke nabarmen, askotan Nafarroako gobernuak ematen duen erantzuna da hemen Nafarroan Espainiarekin alderatuta hobeto gaudela, baina guretzat hori diskurtso autokonplazientea da. Horrekin ez gara konformatzen. Alderatuta Espainiarekin ez dugu gure bizi baldintzak hobetuko eta argi dago Nafarroan diru sarrera gehiago behar ditugula, adibidez etxe bizitza bat izateko edo fiskalitate aurrerakoi eta justuago bat behar dugula osasungintza indartzeko. Beraz, horri begira jarri behar gara ambizioarekin eta hori da zuzen ere gobernu honi egiten degun kritika. Orain emakumeen egoera komentatzen duzula, aste honetan atera da berri bat, non gizarte segurantzak bidali dituen 2 emakume lanera, bat gurpildun aulkian eta bestea takatakan. Nola da posible hau? Bueno, egin genuen aste honetan egin dugun salaketa publiko honekin indignazioa sortu da kalean, lantokietan eta batez ere sare sozialetan. Muturreko egoera bat da eta zuk ondo aipatu duzun bezala muturreko egoera hauek batez ere ematen dira emakumeen artean eta gainera emakume hauek ja 56 urte dituzte, urte pilo bat egin dituzten garbiketako sektorean, lan horrek eragiten dituen osasun arazoak dituzte eta beraien egoera muturrekoa da. Hala ere, gizarte segurantzak irizpide ekonomizista bat aplikatuta, uko egin die beraien inkapazitateari eta alta eman diete. Hau da, gurpildun aulki batean eta takata batean lanera joatera behartuak izan dira. Hau onartezina da. Honek arriskuan jartzen du langile hauen osasuna, integritate fisikoa, eta hau ez da humanoa, hau ez da egokia, eta hala salatu behar dugu. Nik emandako agerraldian esaten nuen, gizarte segurantzako arduradunek ez zeuden burutik zano, halako erabaki bat hartzeko ikusita zein den langile hauen egoera. Horregatik ere, esaten genuna zen, erabaki politiko hauetan beti badagoela jarrera bat edo borondate bat. Eta kasu honetan, bada patronala eta enpresariek defendatzen duten diskurtso manipulatu hori, ez? Esaten digutena da, langileok nahi dugulako baja hartzen dugula, modu injustifikatuan ez garela joaten lanera, eta ondorioz bultzatzen dute instituzioek halako erabakiak hartzera. Hau egia ez denean. Esan bezala, nik uste dut gizarte demokratiko batean lan osasuna erdigunean egon behar da eta eskubidea izan behar dugu gaixorik baldin bagaude lanera ez joateko, ez? Horrela agintzen duelako mediku batek. Beraz, hori da salaketa eta esan daiteke, bihar joan behar zela lanera langilea
gurpildun aulkian dagoen langilea, baina azkenean egindako salaketa publiko eta sindikalari esker, enpresak esan zuen txosten bat falta zela, eta atzo azkenean esan zioten lanera ez joateko. Ez da ulergarria, aurreko egunean ezinezkoa zena, atzo posiblea izan zen, baina badela lehenengo batailaren garaipen bat, langile hauen egoera zuzentzeko. Gainera, azpimarratzekoa da lana fisikoa dela. Ez dela, zakit, ofizina batean egotea eta papeleo bat egitea, baizik eta garbi eta lanetan ari zilela, ez? Hori da, horretarako, zuk egiten duzun lana aintzat hartu behar da, eta langile hauek eskoletan lan egiten dute, garbitzen, eta informe medikuetan argi esaten da taka-taka behar dutela ibiltzeko, eta bestea gurpildune aulkian dagoena 10 minutu baino gehiago ibiltzeko aulkia behar duela, hori esaten da ere ezin dituztela pisuak eraman, ezin direla egon beti zutik, ezin dituztela altxatu besoak, eta hori eskola bat garbitzeko, gainera mailak txikiagoak direnean, pasilloak garbitu behar dituzula, leku batetik bestera joan, ezinezkoa da. Ez da ulergarria, eta soilik ulertu daiteke, esan bezala, irizpide ekonomiko batengatik, hau da, uko egiten diete inkapazitateari, langileak lanean jarraitzeko, eta gizarte segurantzatik zegozkion prestakuntza ez ordaintzeko. Hau onartezina da, eta horrela salatu behar da. Gero, gure gaira bueltatuta, labetik kanpaina bat jarri duzuen martxan, eta zeintzuk dira zuen aldarrikapenak? Guk ikusten duguna da, esan bezala, eredu sindikal ezberdina daudela, batzuk esaten dute elkarrizketa sozialaren bueltan, naiz eta edukiak ez egon, uko egin behar zaio borrokari eta hortan murgildu, beste batzuek uko egiten diote konfrontazioari, soilik interpelazio politikora mugatzen dira, eta gula betik ikusten duguna da, badela momentua partidua jokatzeko, eta ondorioz kalera eta lantokietara ateratzearekin batera ere instituzioetan langileen aldeko neurriak planteatu behar ditugula. Horregatik langileen aldeko neurriak eskatzeko dinamika bat zabalduko dugu Nafarroa osoan, horretarako delegatuak aktibatuko ditugu, afiliazioa ere bai, urriaren 10ean Burlatako kulturetxean delegatuen Nafarroako batzarra eginen dugu, klabean jartzeko, aktibatzeko, indarrarekin kalera eta lantokietara ateratzeko, eta ondoren manifestazio bat egingo dugu, enplegu agentziaraino, aldarrikatzeko, enplegu duinak behar ditugula Nafarroan, langileen aldeko neurriak sarri behar direla, eta 3 neurri zehatz agenda politikoan kokatzeko, lehenengoa 1.600 euroko gutxieneko soldata, bigarrena 30 orduko lanaldia, eta hirugarrena zerbitzu publikoak indartzea. Batez ere, zaintza lanarekin lotutakoak, osasungintza publikoa eta etxe bizitzaren auzia. Guk ikusten duguna badela momentua horretan murgiltzeko determinazioz eta ambizioz, eta hala egingo dugu. Eta iruskakizun zehatz hauen egoera orain, nolakoa da? Zein da adibidez soldata minimoa orain? Esan bezala, Nafarroan enpleguak izateak ez du bermatzen beharrezkoak ditugun diru-sarrerak izateko. Espainian ezartzen da gutxieneko soldata, hemen Nafarroan Euskal Herrian aplikatzen dena, eta momentu honetan 1.050 eurotan kokatzen da. Guk aldarrikatzen duguna da 1.600 gutxieneko soldata, beraz aldea egon badago. Eta horretarako aplikatzen dugun formula da, Europa mailan aplikatzen dena, eta da soldaten bataz besteko 160, ez? Hori aintzat hartzen dugu, ezartzeko 1.600 euroko gutxieneko soldata, eta denok
ados egongo gara soldata hori oinarrizkoa dela eta inkluso soldata horrekin justo iristen zarela beharrezkoak ditugun gauzak ordaintzeko, batez ere etxe bizitza eta elikadurak. Beraz, nik uste dut Nafarroan ere anbizioa izan behar dugula aldarrikatzeko gutxieneko soldata propio bat, gure errealitatearekin, gure behar sozialekin lotutakoa, eta ez aldiz Espainiatik ezartzen diguna erabat urrun geratzen dena bizitza duin batetik. Gainera, bizitzaren prezioa geroz eta azkarrago igotzen da, eta soldatak hori zoztuak daude ez. Bai, batzuek ja Europa mailan eta modu orokorrean hitz egiten dute, gaudela testuinguru batean non murrizketak ezin direla baztertu. Uste dute ez bazen atzo aurrekoan elikagaiei batzuekin lotutako beza igo zuten. Orduan ikusiko dugu ere, pandemiaren garaian hartutako erabaki batzuk ere eroriko direla eta bizitza ere termino batzuetan garestituko dela. Beraz, egoera hori aintzat hartuta, determinazioa erakutsi behar dugu, benetan gure aldeko neurriak har dezaten, eta hori bada gutxieneko soldata. Horretan nik uste dut indarra egin behar dugula gure herrian, askotan aldarrikatu izan dugun aldarrikapen bat da, greba orokorretan ere bai, eta bada momentua honen inguruan hitz egiteko. Politikoki, Nafarroako gobernuak urratsak eman behar ditu. EAEn enplegu sailburuak honen inguruan hitz egiten du, prest dago gutxieneko soldata ez aritzeko, baina aldiz Nafarroan gobernuaren aldetik ez dago inolako borondaterik honen inguruan hitz egiteko, enpresariek gaia blokeatzen dutelako. Orduan, badagoela aldea eta badagoela margen ere, instituzioen aldetik horren inguruko interpelazioa egiteko enpresariei sindikatuok egiten dugun moduan. Aldarrikapen hauek aurrera eramateko beste sindikatuekin elkarlanean arituko zarete? Nik uste dut sindikatuen arteko elkarlana lantokietan ematen dela, borroka pilo bat eramaten ditugula aurrera egunerokotasunean, hori indartu behar da, horri balio handia eman behar zaio, eta gero aipatutako proposamen gainean denok hitz egin behar dugu. Gutxieneko soldataren inguruan proposamen ezberdinak daude, lanaldiaren inguruan ere proposamen ezberdinak daude, esan daiteke sindikatu guztien aldetek norabide batean kokatzen ditugun proposamenak dira. Beraz, goazen guzti horien inguruan hitz egitera, goazen filosofia horretan sakontzera eta indarra egitera. Batzutan izango da elkarrekin, baina beste batzutan izango da bakoitzak egiten duen interpelazioarekin, eta nik uste dut horretan indarra izan behar dugula. Baina beti presente izaten mahai batzuen bueltan ez daudela edukirik, eta eduki horiek mahai gainean jarri behar ditugulo, eta mahai batzuk zehatzak sortu behar direla horretarako. Elkarrizketa soziala ez bada beharrezkoa, eta ez bada erabilgarria gutxieneko soldata bat ezartzeko, mahai hori agian ez daia gehiago bildu behar, urteetan eskatugun bezala, eta mahai batzuk espreski gai batzuen bueltan sortuko diren mahai batzuk indartu behar dira. Horrela egin da adibidez industria lege berriarekin, eta izan daiteke aukera bat gobernuarentzat beti zen UGT eta Comisiones Obreras defendatzen dituen interes korporatibo horien aurrean. Hori da, labek egiten duen proposamena, eta nik uste dut aukerak daudela horretan sakontzeko. Esan bezala, urriaren 10ean mobilizazio bat egingo duzue, kontatu dezakezu pixkat gehiago honen inguruan? Bai, guk esan bezala ikusten duguna da aktibazioa ezinbestekoa dela, borroka sindikala, salaketa sindikalak aldaketak sortzen dituela, kontraboterezko sindikalgintza ezinbestekoa dela termino eraldatzaileetan aldaketak kokatzeko, eta hain zuzen ere antolatu dugu Nafarroako, 100 delegatu bilduko dituen Nafarroako delegatuen batzarra, pixka bat indar hori hartzeko, eta gero ikusten duguna beharrezkoa dela kalera ateratzea, lantokietan borrokak piztuta, ez? Orduan hori egingo dugu, bagoaz enplegu agentziaraino, esatera egungo enplegua ez da kalitatezkoa,
eta esan bezala langileen aldeko neurriak hartu behar direla. Horretarako gure idazkari, koordinatzaile orokorra den Igor Arroyo egongo da, agentzia enplegu hortan ekitaldi bat antolatu dugu, eta delegatuaz gain dei berezi bat egiten diogu langile guztiei mobilizazio honetan parte hartzeko, 12etan Burlatako kulture etxetik, eta eramatea benetan Nafarlanzareko egoitza horretara zeintzu diren gure aldarrikapenak. Eta zer da espero duzuena mobilizazio honetaz? Nik uste dut Euskal Herri osotik delegatuekin batzarrak egin ditugu eskualdeka, Nafarroa mailakoa izango da, pixkat garrantzitsuagoa edo dimentsio handiagoarekin, eta guretzat ezinbestekoak dira delegatuak. Horiek daude lantokietan, lehen lerroan, eta beraiek eramaten dituzten aldarrikapen zehatzak eta beraiek eskuratzen dituzten lorpen zehatzak egiten dituzten greba eta mobilizazioei esker. Horiekin etengabeko ariketak egin behar ditugu, etengabeko elkarlana, entzuketa ariketak, eta hor kokatzen ditugu protagonistak dira, eta esan behar dugu, momentu honetan labek Nafarroan dituen delegatu kopurua historikoa dela, maximo historikoetan gaude, horrek erakusten du ere langileen aldetik babesa jasotzen dugula, langileek bat egiten dutela gure proiektuarekin eta prest daude kontrabotere eredu sindikal hau lantokietara eramateko, eta hortan kokatzen dugu datorren astean izango dugun batzarra, eta horretan ere kokatzen dugu ikasturte hau. Imanol, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun, ez dakit. Ikusita aste honetan egin dugun langile hauen salaketa, nik uste dut ikusita txoko emaitza salaketa sindikala eta borroka sindikala ezinbestekoak direla. Batzuk interesa dute borroka sindikala eta sindikalismoaren balioa, edo sindikalismoari balioa kentzeko, eta nik uste dut aste honetan bertan atzo ikusi genuna adierazten du kontrakoa. Sindikalismoa beharrezkoa dela, behar dugula, eta merezi duela sindikalismoan murgiltzea, eta salaketak eta borrokak egitea. Beraz, mezu edo deio honekin agurtzen dute elkarrizketa hau. Mila esker gurekin hemen platora hitz egitera etortzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren zuen aldarrikapenak. Mila esker zuei beti ere aukera hauek emateagatik. Gaurkoz hau izan darena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.